Iker, aurtengo urtean Michel beroko irigoin zendu da. Euskal Herriko Laborantza Ganbaren nik uste irudia bera izan dela azken urte hauetan, mezu ere bai bera izan dela, eta lan asko egin du, ez? Ta hegoaldeko baserritar askorentzako eta guretzako ere bai, ez? Teknikari askorentzako eredu baten bilakatu zen, ez? Zer balorazio egiten duzu Michelek Euskal Herriko Laborantza osoan, ez? Laborantza ganbara, baina Euskal Herri osoan bete izan duen funtzioaz eta paperetaz. Sekulako lana eta ekarpena egin du Michelek laborantzari iparraldean, estatu frantses mailan ere bai, sindikatu berri bat sortzeko lanean ari izan zen, eta baita ere hegoaldean, harremanak beti izan ditu Michelek hegoaldeko laborari, baina ez laborariekin, beraz bazuen herrigintzaren eta konzeptu bat, sendimendu biziki azkar bat, eta laborantza ereduaren gaia ere bai barneratua zuen arrunt. Bera izan da beste laborari batzuekin, laborantza herrikoia eta iraunkorra definitzen lagundu eta idazten izan den pertsona, bera, Michel. Berak izan da baita ere beste batzuekin eta maizion, bera publiko izan da maiz, baina berak maiz erraiten zuen eta egiazki pentsatzen zuen. Bakarrik nago hemen zuen aurrean, baina besteekin egin dutelako lan, bestenaz egintzateke hemen izanen. Beraz, sentsu hortan izan da bai ekarpen asko egin duen pertsona bat, eta metodologia aldetikan asko ekarri duen ere bai. Hau da, enererioa dekin behar badut akordio batera iritsi, beharko gira mintzatu. Beharko gira elgar ulertu, eta beharko dugu ikusi zertan adosten aldugun. Eta arerioak gehienetan ez dira xuri eta beltz, kolorez beteak gaude denak, pertsona guziak. Eta beraz, hori izan da metodologiaren aldetikan oso trinko izaitea zer nahi dugun, zeri buruz nahi dugun, eta gu erraiten dutalarik da berak erraiten zuen moldean. Berak aurpegia maiten bazuen ere zen gu baten izenean, zer nahi dugun, hau da gure helburua, eta zer partekatzen dugu gure helburuaz besteekin. Eta hola sortu dira mila gauza, eta Euskal Herriko Laborantza Ganbara bat izan da. Laborantza munduan, bai, jende asko ezagutu du, galatzen zitzaiolarik etorriko zira esplikatzerat zer den laborantza iraunkorra, zer den laborantza ganbara, zer den hau, beti baietz erraiten zuen, beraz oso asko jendek ezagutu du, eta asko ekarpen egin du, funtsezko ekarpenak, zer nahi dugu, zergaitik nahi dugu hori, zergaitik laborantza iraunkorra eta herrikoiak da, egiazki lurralde batek behar duen laborantza eredua, hori uste dut komunikatzen jakin izan duela, eta hortik haratako ere bai, herrigintzan muga bat ezarri digute hemen aspaldian, eta muga hori ez da fisikoa bakarrik, hemen dugu denek. Erreferentziak Parisen eta zuek Madrilen, ara da errealitatea. Eta hori izan da baita ere bere ekarpen bat, ez dugu errealitatea nahi behar bada, baina errealitatea honetatik abiatu behar gira nahi dugunerat eta joiteko. Eta beraz, izan da pertsona berezi bat, biziki. Eskerrik asko Iker, badakit zuretzako gogorra dela, Micheletaz hitz egitea, baina galdetu egin behar izun. Niretzako erralden gerente nintzala, ohore handia izan zen, bera iparraldeko baserritar batzuekin nola etorri zen bizitan, ezagutzen nuen, baina nik uste Michelek momentu txarrak pasarazi momentu hauetan, baina merezi dura orain eta gerora ere bai gogoratzea, ez? Dudarik gabe. Eskerrik asko Iker. Zuri.